dituten proiektu guztiak ditut, ba, o, bai aritzekin o bai beste batekin. Eta nekan gogo bat proiektu pertsonal bat iteko. Zuertik esan dut, ba, txikitatik asko bidaiatu betela, baina beti Europatik kanpo bidaiatu betela. Orduan nekan gogo asko batez ere Italia esauteko. Italiako olatuak ikusten eta bueno, Europan zehar dauden olatu lanak ikusten, esan no, ba, zerraitik ez, Europatik zeo zein. Aurrenengo para Bartzelona izangoa. Eta Bartzelonatik ja bidaia hasikoet. Pare bat gauz nahi ditut pixkat erakutsi. Bat da ba, Europan olatu dago dela, eta nahi ditut ba, olatu diferentiak surfeatu Europatik. Ba, bai Mediterraneko itxasuan, bai errekako itxas olatuak. Eta pixkat ikusi ere bai, ba, Europa mailan surf kultura asko dagoela. Aventura bat izatea nahi dut, horregatik aukeratu nun nire kotxeak initia. Asiento hau eta berko zua da, eh? Horregatik bitxaten goal baka bajatzen. Iban, tabla goiak. Eta un boituko, estela, normalian... Bueno, este, este alternativa, este, ikusi, osea, jungo naiz kotxe horrekin, eta guandatzen maet ondo, da bestela ba xose aurkituko. Aventura, aventura. Bai, sako potoloa da, eh? Ba, biziak izango ditut, baina ez dit, ematen dana horrein, dana apagatzeko. Orduan, urrun gaztian kamisetak salduko ditut, lagunan artean eta bueno, internetetik alna, diru pixkat irabazteko. Eta gero ere bai, pukasek tabla bat emango ditu bai, ba, interneten subastatzeko. Eta bueno, aritzekin nahore bai, bai, balbeak WZ-eko likra bat emango ditu bai, ba, diru alortzeko, eta bueno, bizar mendikan, bizar mendikan, dik uste, ba, emango itela, da nahi teko. Zerana, batean, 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 batean